Kaixo ikusentzuleak eta ongi etorri, hezkuntza zariko gara oraingo asteko berbagai saioan bere 50. urteurrena ospatzen ari den Mondragon Unibertsitateko Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultatearen harira. Jaiotzen ikusi zuen herrian Eskoriatzan izan ginen joan zen astean bertako kampusean egindako ekitaldi instituzionalean eta gaur gure etxean hartuko dugu bertako dekanoa. Nagore Ipina izango da gurekin. Mondragon Unibertsitateko Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultateko dekanoa da Nagore Ipina Arrasatearra 2020ko urria ezkero. Ikusentzunezko komunikazioan lizentziaduna, hezkuntzan doktorea eta digitalizazioan aditua, ondo ezagutzen ditu Eskoriatzako fakultatearen barrunbeak. Kolaborategiko zuzendaria eta fakultateko ikerketa eta transferentzia arloko zuzendaria izana baita besteak beste. 16 urte daramatza bertan lanean, gurean hartu dugu gaur gonbidatu. Nagore Ipina, kaixo eta ongi etorri. Kaixo, goiat, eskerrik asko. Aste bete da, urteurreneko ospakizun instituzionala egin zenutela, zer moduz joan zen? Oso ondo, egisa da, ekitaldi xumea egin ginoala, baina 50 urte ospatzeko, egin behar di, horrelakoak, balio dauelako, egindakoaren aitortza bezala, oraina kokatzeko eta etorkizuna ere pentsatzeko, berpentsatzeko aukera ere badielako olako espazioak. Ordezkaritza politiko zabala izan zen, bertan izan zen, Imanol Pradales lehendakari ere, eta bizi ditugun garaietan aurrerabidea, gizabidea ere izan dadin, iparrorratz morala argi finkatzea inoiz baino beharrezkoagoa dela adierazi zuen, eta erantzi zuen horretan unibertsitateek lehen mailako ardura duzuela. Bat zatoz? Bai, egia da, unibertsitatea bada ere pentsatzen edo pentsamendua garatzeko espazio esanguratsu bat, eta horrek begirada bat eskatzen dago, Begirada gure kasuan adibidez, begirada humanistaren aldeko apustua egiten dugu, eta zentzu horretan espazio edo testuinguruak sortzea benetan pertsonak hezteko eta garatzeko guretzako esanguratsua da, eta lehendakariak berak hori aitortzea ere guretzako garrantzitsua izan zen. Bixente Atxa, Mondragon Unibertsitateko errektoriak eta biok azaldu zenuten hain justu ere, proiektuaren muina izan zela eta dela hezkuntzaren bitartez gizartea eraldatzea. Bai, hori benetan uste dugu, Bada gainera, historian zehar, uezin, uezitar, uezin egon dien pertsona ezberdinek, lankide, ikasle, kolaboratzaile ezberdinek sinistu dauen, gako bat, hezkuntzatik eraldatzeko aukera daukau. Gure kasuan gainera irakasleak ere formatzen ditugu, eta hor nolabait begirada bikoitz hori badaukagu, eta bada ardura handiko egitekoa daukaguna, eta horretatik bai ulertzen dugu, hezkuntzaren bidez, testuinguru esanguratsuak emonez, ekarpen edo aukera emonez ikaslei bide horiek garatzen diela eta hezkuntza dela, gako bat gizarteari beste leku batzuetatik ere begiratu ahal izateko. 1976an sortu zen Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultatea Eskoriatzan, irakasle eskola moduan sortu zen, euskarazko irakaskuntzan zegoen hutsunea betetzeko, zein zen orduko egoera eta nolakoak izan ziren hasierak? Momentu hartan, zuk esan duzu, egoera historiko bat ematen zen, frankismo ostean kokatzen gara, eta nolabait, badau herri proiektu bat garatzeko nahia eta bokazioa, Eta uezi horretatik sortzen da, herri proiektu horri ekarpena egiteko, euskararekiko konpromisotik, gizartea eraldatzeko nahi horretatik eta ulertuta irakasleak lehen esan dugun moduan hezkuntza badalagako gizartean eragiteko. Orduan momentu horretan egia da euskarazko eskaintzarik ez zeuela irakasleak formatzeko eta uezik erronka horrei heldu eta proposamen hauin zagon. Eta 50 urte pasaudie eta bokazio berdinarekin jarraitzen dugula esango neuke. Horrelaxe, izan zen hasiera, nolako urteak izan ziren hasierako haiek? Oso, bereziak, aldi berean gogorrak, dana eraikitzeko zauelako, Baina oso esanguratsuak zentzu horretan, Ekarpena benetan horrazten da,
UESiren esentzia hor dau, eta egia da momentu hartan ez, ideia behar, misio hori hartu zauen pertsonek ekarpen oso esanguratsua egin dotzela herriari eta bereziki baiarari, ez. Herri txiki baten horrelako proiektu bat eraikitzea besta ez da erresa, eta bai Xabier Retegik, bai Juan Gotaño, Mendikute, horrez, Feliz Ormatxea, horregon ziren ez pertsona batzuk zeinak benetan behar hori hartu, euren nolabaiteko misioa egin, eta eraikitze prozesu horri ekin zotzienak, ez. Orduan, momentu esanguratsuak, politak, eurak gogoratzen dago gogorrak, ez? Hasieran, zerotik abiatzen zara eta proiektu bat hasten zaren momentutik beti daukazu dana egiteko, ez? Orduan, hortik eraikitzea polita da, ez? Eta orain ikustea distantzia batetik, perspektiba batetik, hasierako, ez? Ernamuino horretatik zer sortu dan, suposatzen dut, espero dut beraientzako ere, polita izatea. Horretan hasi, irakasle eskola moduan hasi, eta hezkuntzari, komunikazioari, kulturari, humanitateei eta kooperatibismoari buruzko prestakuntza ematen du gaur egun UESik Eskoriatzan, Aretxabaletan eta Bilbon dituen kanpusetan. Nola azalduko zenuke izandako bilakaera? Egitza da bilakaera ikaragarria izan dela, eta zentzu horretan ez gizarteko beharrei erantzuteko, erantzun dotzan bilakaera bat izan dela, ez. Ez da zorizkoa, baizik eta identifikatu momentu ezberdinetan ze behar dauzkan gizarteak, eta hortik eraiki da, ez. UESi kooperatiba moduan 80an sortu zen, beraz kooperatibismoa ere, eta testuinguru honetan, zer esanik ez, momentu honetan, ez, Mondragonen barruan kokatzen da, ezagutza arloan, Mondragon Unibertsitatearen barruan, eta hor kooperatibismoak badauka esan nahi berezi bat, eta badauka horrei ere begiratu beharra. Egia da Lanki Institutua, kooperatibismoaren ikertegia, oin 25 urte sortu zela, aurten 25 urte aurrena ospatu dugu, eta ordutik ez bakarrik hezkuntza testuinguruetara ekartzen hori, baizik eta beste arlo batzuetara ere, beste arlo batzuetan ere aritzen dela, ez, bereziki kooperatibetan. Ikusentzunezkoen arloa, antzerakoa, ez da, hauxe, hemen, momentu honetan gauzen testuinguru hauek ere, behar dituzte, ez, euskaraz komunikatzeko gai dien profesionalak eztea, eta eztea begirada zehatz batetik, orduan, komunikazioaren arloa ere hortik abiatu zen, ez. Egia da historikoki komunikazioaren aurretik ere, bazauzkagula humanidadeak eta enpresa, hortik ere, ikasi ginuala apur bat, eta hor bidea hartu. Eta orain momentuan, adibidez ikusentzunezkoekin lotuta ez, baina bai kulturarekin eta sormenarekin ez, kultur eta sormen industrien gradua, aurten estreinakoz hasi garena, hori be ikusita ez, nolabait sektorean, bazagoela profesionalak prestatzeko beharra, bereziki arlo hau industria bezala ere ulertuaz, balioa daukan, kulturak eta sormenak dauken balioa lehenengo planoan jarriz, baina hori danoi komunikatzeko eta kudeatzeko perfilak ere behar ziela. Orduan sektorearekin lanean, gradu bat araginuan. Eta humanidade digital globalak ere aipatu dituzu lehen, Bilbone eskaintzen duguna, hor ikusten duguna da, ez, gizartea gero eta digitalizatuagoa dago, baina pertsonak erdigunean jarri behar dira. Beraz, badago beharra ere alderdi sozial, psikologiko eta humano hori ulertzeko teknologikoki oso esanguratsua dan testuinguru baten barruan, eta perfil hauek behar dituzte bi alde horiek ezagutu, ez? Bai begirada sozial humanista eta bai digitalizazioak eta zientziak eskatzen dituen perfilak, ez? Orduan, nolabait, UESiko garapena esan bezala bai izan da, ze erronka dauzka gizarteak, ero zertan egin aldu ekarpena UESik, ze danetan ezin jau. Orduan, autu horiek hartu, gure balioekin, gure ezagutzekin bat datozen, esparru horiek identifikatu eta gizarteari ekarpen bat egin ere, profesionalizatze bidean hainbat eskaintzen bidez. Zabaltzen joan da, fakultatearen eskaintza bera ere, gradu, master, zenbat titulazio dituzue gaur egun? Momentu honetan dauzkagu 5 gradu, gradu horiek aurrez aurre, ero presentzialean emoten ditugu, baina badauzkagu adibidez hezkuntzaren kasuan, ulertuta ez profesioan dauzen pertsonek ere beste gradu bat, beste aipamen bat, igual ikasi nahi dauela,
erdi presentzial modalidadean, dauzkau, esan bezala, ikusentzunezko komunikazioa, kultur eta sormen industrien gradua eta humanidade digital globalak, beraz, 5 gradu, eta masterren kasuan ere 5 master dauzkagu momentu honetan. Bigarren hezkuntzan aritzeko gaitzen duen masterra, ikaskuntza erraztaietzan master bat, kooperatibismoan eta ekonomia sozialean noski masterra, euskal kulturgintzaren eragietzan masterra eta hezkuntzan, berrikuntzan ikerketa master bat, gero doktore gora, beste masterrek bezala, doktore gora bidea emoten dagoena. Baina hortaz aparte ez azkenean lan asko egiten dugu profesionalekin, eta bai, beste ikastaro mota batzuk ez, izan motzagoak, izan adituak, espezializazioak, ero gaur egun ez, hainbeste entzuten ditugu mikrokredentzialak ere eskaintzen ditugu, eta hori danoi kokatzen dugu guk orain urte pare bat egin ginuan plan estrategiko berriaren markoan, ez. Nolabait UESik edo fakultadeek, edo unibertsitateek orokorrean 4 urtetako eskaintzak, ez, aprobak graduetan zentratuta, ero masterretan eskaintzen dituzte, eta gure autua bai izan da bizitza osoko ikaskuntzarako eta ikerketarako fakultate bat izatea. Eta horrek eskatzen dozku kontinuum bezala ulertzea ikasketa prozesua, hau da, 16 urtetatik hasi eta 70+, ez ginen ausartu gehiago jartzera, baina ongi etorriak danak noski, probat bizitza osoko logika horretan kokatzea fakultatea. Ulertuta, bizitza osoko ikaskuntza badala eskubide bat ere bai, eta badaukagula, ekarpen bat egitea ere bide eta garapen horietan. 5 hamarkada hauetan, 10.000 ikasle baino gehiago, igaro dira bertatik, zein da enplegagarritasun tasa? Beitu, igual bi kontzeptu, ez, alde batetik enkajatua, hau da, ikasten duzun horretan gero lan egitea, eta beste batetik okupazio tasa, ez. Bai, momentu honetan dauzkagun datuen arabera, bai hezkuntzan, gradu desberdinetan, eta bai ikusentzunezkoetan, 82, 84ren bueltan egoten da enkajatua, hau da, horretan lan egitea. Eta okupaziotaz, askotan beste gauza batzuetan ere ez, periferian egon aldienak, baina lotura daukienak, ero ukialdauienak ere ikasketekin, 80-tik gorakoa da, beraz. Enplegutaz ari dagokizunez, egia da irteera profesionalak esanguratsuak diela, eta orokorrean esan geikela oso tasa altuak dauzkagula UESin behintzat. Aipatu dugu ez da, etengabe berrasmatzeko izandako gaitasuna, urteetan barrena izandako aldaketetara moldatzen jakin duela nolabait esatearren UESik ez da, baina nola esango zenuke nagusiki aldatu dela hezkuntza 50 urteotan? Hezkuntza asko aldatu da ez. Lehenengo promozioa 79an urten zen, eta 89 ikasle izan zian, ez? Eta horrek izan zian nolabait, hezkuntza proiektu baten bidez, ez nolabait, alderdi desberdinak hezkuntza testuinguruetan aldatzen joan zianak. Guretzako hemen beti egonda kontzeptu bat oso garrantzitsua, eta da hezkuntza proiektu esanguratsu eta testuinguratuak egiteko, eskaintzeko beharra, ez. Izan gurean, ze hemen askotan guk lehen esan bezala ez, bi planotan jokatzen dugu, sujetua eta objetua da guretzako hezkuntza. Hezkuntza testuinguruak asko aldatu die. Gaur egun izan goi mailako hezkuntzan, hau da unibertsitatean, ero izan derrigorrezko hezkuntzan, metodologikoki egia da, nik uste dut dilema eta eztabaida berdintsuak ez errepikatzen diela, baina hemen badau beste kontu bat importantea eta da ikerketak erakusten dozkula, erakutzi dozkula ez, ze inpaktu daukan gauzak modu baten egin, beste baten egin, edo nola joan gauzak hobetzen, ez, egiten dugun hori hobetzen, eta horretarako ikerketa garrantzitsua da. Guk adibidez, hezkuntza proiektuan eta oro har esango neuke hezkuntza sisteman orokorrean pertsonak erdigunean jartzeak indarra hartu dau. Horrek ez da gura esan sekula ez danik horrela izan, baizik eta beti ikasleen garapena jarri da erdigunean. Kontua da ikaslearen garapen hori nola ulertzen dugun. Egia da gero eta gehiago dakigula garapenaz, egia da gizartea aldatzen da nenean garapen horreik ere aldatzen doia zela eta horren gainean eta hori ikertzen aritu bar garela, baina badauzela elementu batzuk inpaktu handia daukienak guk egiten dugun horretan, ez?
irakasle bezala jartzenaz, ez? Oin, nire lekuan hasierako leku horietan, eta egia da, bai talde lana, bai ikasleen jarraipena, bai feedback esanguratsua, hori beti egon dela. Orain dauzkagun beste elementu batzuk, adibidez inteligentzia artifiziala, digitalizazioa agertzen die, eta horrek guri, nolabait, gure galdera berriak sortzen dozku, ez? Eta galdera horien aurrean hezkuntzak zer, guk zer, gure rola zein da, ikasleen rola zein da, nola bermatu beraiek protagonista diela, beraien prozesuak esanguratsuak diela, eta nola lagundu garapen horietan, ez? Orduan, hezkuntza proiektuek kontutan hartu behar dituzte, elementu ero ezaugarri desberdin asko, eta tartean horiek ere, ez? Orokorrean esango neuke, gaur egun, pertsona erdigunean jartze horrek suposatu dauela ere ezaugarri batzuk esplizitu egitea. Hau da, ze motatako pertsonak nahi ditugu, etorkizunera begira eta momentu honetan, ze ezaugarri dauzke pertsona horiek. Guk adibidez oso argi egin ginoan autu bat, guk nahi ditugu gure ikasleak, izatea sortzaileak, eta eraldatzaileak izatea noski kooperatiboak, eta begirada sozial bat, ero justizia sozialarekiko begirada daukenak sustraituak, baina aldi berean begirada globala daukenak, kritikoak, analitikoak, frustrazioare aurre egiteko gai dienak. Horrek danok eskatzen dutzu testuinguru zehatz batzuk diseinatzea, hori gertatu ahal izateko. Orduan, sistemak berak eruan dozku danoi, nolabait testuinguruen arkitektura horreitan urrats desberdinak emotera. Eta oin, edozein eskoletara zoiaz bebai, beste derrigorrezko hezkuntzetara, eta aldatu egin die testu inguruak. Baina aldatu die helburu batekin, eta nolabait ikasleen garapen hori bermatu ahal izateko testuinguruak eskaintzeko. Aipatu duzu, ezta, nolako ikasleak nahi dituzuen etorkizunean irakasle izango diren horiei buruz, digitalizazio esten kompetentzia, kulturartekotasuna, eleaniztasuna, ongizate emozionala, erronka horiei guztiei aurre egiteko gai izango diren profesionalak behar ditu, jada hezkuntzak? Behar ditu, jada. Bai, batzutan hitz egiten dugunean gai honein inguruan etorkizunera proiektatzen dugu, baina dagoeneko hemen dauden gauzak diez. Eta aipatu dituzu oso gakoak dien gaiak, ez? Ongizatea, adibidez, kulturartekotasuna. Askotan pentsatzen dugu ez etorriko da, ez? Kulturarteko testuinguru batzuetan bizi gara, eta horretarako prestatu behar gara. Ulertu behar ditugu beste kultura batzuk, ulertu behar dugu gurea ere nola gurutzatzen den horrekin, nola zaindu, nola landu hori, ez da berariaz gertatzen gauza asko, ez? Ero ongizatearen kasuarekin, ez? Guke pandemia ostean, erabaki ginoan fakultate bezala, eta gero unibertsitatera elebatu zen, baina fakultate bezala eskaintzea ikaslei espazio bat eta arreta bat, apur bat euren ongizatea beste modu baten ere landu ahal izateko, ez? Gelan testuinguru horietan lantzeaz gain, pertsona bakoitzak individualki dauzkan behar horiei erantzuteko, ez? Eta nolabait, arreta psikologikoari ere espazio bat emotea, eta egia da, ulertzen dugula, ekarpen interesgarri bat dala ikasleentzako, euren ongizatean eragina handia eukitzen dauelako, ikasle bakoitzak dauzkan behar hoiei banan ez erantzuteko aukera ireki ginoan, eta ikasle askok dauke behar hori, etorkizunean irakasle izango dira, beraz, ulertzen dugu, eurak jaso dauen hori gero ere eskaintzeko gai izango diela, ez? Eta horretatik, eta gure lana bada ere modelaje hori egitea, ez? Hitz egiten dugunean estemaren inguruan, ero digitalizazioaren inguruan, hitz egin behar dugu guk irakasle bezala nola erabiltzen ditugun tresna horiek adibidez, eurekin gero eurak erabaki ahal izateko hori dan, ero ez dan modua. Baina behintzat, esplizitu egin, askotan esplizitu egiten ez dana, ez? Eta honekin esan nahi dut adibidez, inteligentzia artifiziala ero, ez? Kompetentzia digitalak ere aipatu dituzu. Ikasleek dakixe guk geuk erabiltzen dugula, guk dakigu eurak erabiltzen dabila. Orduan, eraiki behar dugu elkarrizketa bat horren inguruan, ez? Elkarrizketa zintzo bat, ulertu ahal izateko zertarako, zergaitik, zer den autentikoa, zer ez dan, eta
tresna hauek nola lagundu aldozkuen egiten dugun hori hobetzen edo hobeto pentsatzen. Ez egiteagatik, baizik eta zertarakoak eta zergaitiak hobeto ulertzea edo behintzat kritikoki ulertzea atzean zer egon aldan ere bai ez. Dudabarik digitalizazioa izan da gakoetako bat. Zuen kasuan, zuen irakaskuntza ereduan, zer egin izan dute digitalizazioak eta teknologiak eta ze leku hartzen du adimen artifizialak? Adimen artifiziala dago, orduan. Elementu artean dagoen, gure artean dagoen elementu bezala ulertu behar dugu, ez? Hasieran ikuste dut, ez? Edozein teknologia urtetzen den momentuan, ez? Gertatzeako nolabaiteko, hola resistentzia badaukagu, beste batzuk segitxuan hartzen daue, eta guk geuk ulertzen dugu ezagutu behar dugula tresna. Espazioa eman behar dotzagula, ez dugula kendu behar, gure egunerokotasunetik, oin bai, nola erabili adostu behar dugula, ez? Eta nik uste dut hor dauela, ez? Adostasun horretan edo adostasun horretara nola heldu, ez? Digitalizazioak laguntzen dozku gauza askotarako, baina behar ditugu ere arnazguneak. Orduan, hain konplikatua dan oreka hori nola lortu pentsatu behar dugu. Eta pentsatu behar dugu batera, ikasleekin. Ezagutu behar dugu eurak nola erabiltzen dauen, guk hori ere ulertu eta horren gainean eraiki ahal izateko. Ez da esanguratsua izango, guk fortzatzen badugu zerbait erabiltzera, guk nahi dugu moduan. Baizik eta lanak egiteko, ez? Eta oinazko entzuten da, ez? Gradu amaierako lanak edo txostenak egiteko erabiltzen daue inteligentzia artifiziala. Bale, bagoazen horren inguruan hitz egitera. Zertarako erabili alda, zertarako ez. Zergaitik bai eta zergaitik ez. Eta guazen adostera. Edo bestela guazen pentsatzera beste modu bat lan hori egin ahal izateko. Orduan, bai, hortxe ez, oreka horren bila ibiltzen gara. Eta zenbateraino da garrantzitsua, eskolen eta unibertsitateen arteko elkarlana. Zuek esaterako, zer nolako proiektuak dituzue martxan eskolekin? Adibideren bat emateko moduan izango zinateke? Bai, guretzako ezinbestekoa da. Kasu honetan hezkuntzarekin lotzen dugunean eskolekin lan egitea, komunikazioen arloarekin, ez? Komunikazio arloan, sektorean dauzen erakunde eta enpresa desberdinekin egitea, berdin kooperatibismoan, ez? Baina igual hezkuntzara, ez? Hezkuntzatik hasi zalako eta adibideak horre moteko, ez? Adibidez, gure kasuan lan handia egiten dugu, ontxe momentuan 80 bat proiektu dauzkagu, erakunde ezberdinetan, eta eskolekin elkarlanean prozesu desberdinak egiten ditugu. Batzuetan bada, adibidez, berrikuntza prozesu bat aktibatzeko erraztaietza dinamika batzuk behar dituztela, nolabait berrikuntza hori, berrikuntza hortan esperientzia daukan erakunde batek emotia, eta kasu hortan UESik jokatzen da rol hori, baina beste espazio batzuetan prozesu igual itxiagoak diez. Hizkuntza proiektua eraiki nahi dugu, eskola batek eraiki behar du testuinguru aldatu dalako, ikasle perfila aldatu dalako, eta helburuak baditzuelako nola goiaz hori eraikitzen, hizkuntza proiektu hori eraikitzen adibidez. Edo beste proiektu mota bat izan alda, adibidez azken urtean Eskoriatzako udalerriarekin batera, zeinetan eskola diferenteak eta erakunde desberdinek parte hartzen dauen, kulturartekotasuna eta euskararen arteko lanketa hori nola egin herri mailan, ez? Ordan horrelako proiektuetarako ezinbestekoak die guretzako testuinguruak, ez? Izan eskolak, erakundeak, enpresak, eta kasu hortan bereziki azken urteetan asko lantzen da hizkuntzen gaia, izan hizkuntza proiektua bera edo kulturartekotasuna eta euskararen arteko lanketa hori, edo STEM eta digitalizazioarekin lotutako proiektuak ere bai, ez? Nola diseinatu adibidez, begirada teknopedagogikotik nola lagundu irakaslei euren egunerokoan tresna hauek modu esanguratsuan erabiltzen. Edo adibidez, beste eskola batzuetan, lehen esan bezala ez, berrikuntza prozesuak etapa desberdinetan, edo trantsizioak, oin gutxi adibidez, bai egon da proiektu bat, zeinetan
igaro bide horiek aztertzen ziren, ez? Lehen hezkuntzatik edo haur hezkuntzatik lehen hezkuntzara salto horietan zer nola, ze eduki behar da kontutan, ze elementu, familia non kokatzen da, ikaslea non kokatzen da, eskola non kokatzen da, bueno, horrelako proiektuak eraikitzen ditugu adibidez. Mondragon Unibertsitatearen balioetan jasota dago eskualdearen garapena sustatzea. Zenbaterainoko aktore garrantzitsua da UESI zeregin horretan, zein ekarpen ari da egiten eta zer egin dezake aurrera begira? Erakunde handiak diez. Jende asko mugitzen da egunean eta inpaktua de facto nahiko handia da. Ez gure kasuan adibidez. Eskoriatzen egunean 900 bat ikasle ibiltzen dira bueltaka. Aretxabaletan 250 ikasle gutxi gora bera egunero. Horrek herriarentzako suposatzen dau, volumen handi batez, Eskoriatza 4.500 da 900 UESin gora bera. Atxabalta apurtxo bat handitxo bat, ikasle gutxi dauzkau. Baina dauka eragina, bai ekonomikoki, noski, egia da lehen ikasleak gehiago geratzen ziela gure herrietan, eta orain izan autopista eta izan beste arrazoi batzuk medio joan etorrixetan ibiltzen die, baina badauke eragina. Horrek badauzko onurak, baina badauzka ere beste gauza batzu begiratu behar ditxogunak, adibidez mugikortasunari begira. Joan etorri asko dauz. Orduan, aurrera begira horretan, ez, UESik erakunde bezala mugikortasunari begira, jasangarritasunari begira, zer egin aldu horretan. Talentua ere erakartzen da, ez, profesional asko ekartzen ditugu, adibidez, komunikazioaren arloan, ez. Ikasturtean gutxi gora bera, 40 bat profesional sektorekoak, zuetako batzuk barne, etortzen zaria gurera ere, ez, nolabait, badau talentuaren joan etorria, herri horietan, ero eskualdean garatzen dana, ez. Eta gero ezagutza bera ere, ezagutza eraikitzen den espazioak die ikerketaren bidez, transferentziaren bidez, orduan ezagutza bat ere baiaran geratzen da, sortzen da, eta badauka, ez, horrek eragin bat herritarrengan eta kulturan ere bai, egiteko moduetan, bueno, gauza ezberdin asko uste dute eragiten dagoela txarrerako ere bai, seguru, beste bati galdetu ezkero, mugikortasunera aipatu dut, baina badauz ere, beste albo ondorio batzuk egon aldien noski. Eta nola irudikatzen duzu, fakultatea datozenean 40 urteetan? Asko aldatuko da, seguramente. Ez amesten badogu, ez, eta guretzako importanteak die hasierako, ideia horiek mantentzea, hezkuntzari behar duen espazioa emotea, eta salto hori egitea, ez, lehen aipatu dutena, bizitza osoko ikaskuntzarako testuinguruak eskaintzea, baina hori komunitate bat izanez zaintzea, ez. Nolabait, UESiren balioetako bat bada ere komunitate izate hori, eta komunitatearekin egite hori, ez. Eta irudikatzen dut, hortan arituko dela, irudikatzen dut askoz be, digitalagoa izango dela, askoz be malguagoa izan beharko dela, gauza batzutan askoz be harinagoa, ez. Batzutan motela gara, gauza batzuk egiten da, hor harintasun apur bat beharko dugu, imaginatzen dugu, ez, askotariko ikaslentzako espazio izango dela, aipatu dugu adina, baina beste ezaugarri asko ere aipatu geike, eta espazio seguru bat ere badala, ez? Nolabait, zainduaz beti begirada kooperatibo hori, euskeratik eginez, eta nolabait, begirada feminista batekin ere bai, ez? UESi horri imaginatzen dut, UESi euskaldun, kooperatibo, feminista bat, gizartean eragiteko prest dauena eta komunitatearekin egiten duena. Tira, nagore, 50 urteko, 50 urte hurreneko ospakizunetan murgilduta bihar duzu, esan dugu, astebete da, ospakizun instituzionala egin zenutela, irailean hasi zineten gauzatxoak egiten, oraindik ere geratzen da zerbait, ez da? Geratzen da. Bai, esan moduan, ez, irailean hasi ginen, guretzako urte aurrena urte osoko jai bat zan, ez, espazio hori hartu nahi ginuan, eta hilabetero egin duguna da, gai bat hartu eta gai horren bueltako, izan kultura ekitaldiak, izan hitzaldiak, kongresuak, eztabaidak, antzerkiak, kontzertuak, gauza desberdinak eskainiz. Hemendik aurrera geratzen dienak, orain hemendik aurrera geratzen dienak badie aniztasuna, ongizatea, komunikazioa,
eta beste 50 urte gutxienez baietz. Ordan hemen badauzkagu hito importante batzuk, Laster maiatzaren 8an edukiko dugu ikasle horien topaketa, beraz danak gonbidatuta, noski, lehengo promozio hartatik azkenengora. Badauzkau ere antzerkiak, Telmo Irureta egongo da, badauzkau ere kultur eta sormen industriak eta emakumeekin lotutako espazio ezberdinak, gazteak eta ongizatea mahaingurua, badaukau ere bai azken jai bat, uztailaren 10ean, sorpresaz beteta etorriko dana, eta nolabait, horrekin bai, emungutza amaiera urte aurren hau, baina esan bezala egin ditugu, Laster ere komunikazio foro aukiko dugu, orduan, badauz gai asko ondiok herriari eskaintzeko dauzkagunak, eta hemen igual bai aipatzekoa, urte aurrenean egin ditugun gauza guztiak ez diela barrura begirako gauzak izan, baizik eta nahia eta asmoa bai izan dela, komunitateari eskaintzea urte hauetan eskaini dozkuena, ez? Ez dakit, hainbeste eskaini gaiken, azkenean, ez? Gurekin egon die, ero zauze, ez? 600 enpresa baino gehiago, aliantza asko dauzkagu eta 10.000 ikasle baino gehiago, ez? Eta hori oso eskertzekoa da, konfiantza hori gugan, eta nolabe urte honetan gauzak ere eskaini nahi genituen, eta zentzu horretan gure esku dauena emon. Tira, Banagore gure aldetik ere eskertuta dago, gaur gurere egindako bisita, zorionak 50 urte horiengatik, eta ibilbide oparoa izan dezazuela aurretik ere. Eskerrik asko, Goiatz.